Tuterako herreriaz. Bai. Hemen askotan ari izan, haizi? Tuteran askotan. Hemen titulo dexente jarri izan zaizkio Naparroan. Deporte navarro, deporte tradizional, deporte autóctono, olakoak, deporte basko ez ezategatik, eta behizan ondin ora gabiltzan, ez? Atzerritarrak edo erromatarrak etorri zienean, eremu honi, baskoiak. Berrez frontoietan, Basque Country. Eta gu berrez Basque Countryetatik iskinen kanpoan geletxiko baina bezala, egin nasketa zeudek eta, bueno. Beti izan alaiz historiaren zale? Ez, a ber. Niri galdera gorain dela 30-35 urte eta goatzen irratira joan eta trantzelarrian ere bai. A ber, Iñaki, Basko Navarro, bi gauz balira bezala, eta ni antxe, trantze hortan esplikatu nahian, bai, gauz bat Basko izatea, beste Navarro izatea, eta gure inguru hori, eremu hori, bestearen gainean jartzen dira, eta horrela, ez? Eta, bueno, azken garaietan, esaten nien, jakin behar dira, gauza nola izan du diran, eta urdun, bai, hor pixua saiatu nahu, niretzako erantzun bat aurkitzen, eta gero galdetzen duenari erantzuteko ere. Oinarri bat izaten. Bai. Eta uste diat, bueno, denok ere baldi bageneki gauzak beste modu datera bideratuko teliraken. Nire ustez, Orain dela urte batzuk izan zuen hor elkarrizketa xelebre bat, Manu a Manu edo hor Bilboko telebista batean egindakoa, eta gaur, igana etorri aurretik aritu nauk YouTubeen begiratzen, eta bertsio bat baino gehiago zaude, batzuk laburragoak, beste luzesiagoak, denera, 200.000 aldiz edo ikusita zagok ura. Eta niri bezalatzukoak egin izan zizkiek, beste pelotari, txirrindulari, aktore eta bestelako jendeeri ere. Baina han oso xelebre gertatzen zena zuan, bere burua ark pentsatuko dik, bera dela baskoa, elkarrezketa hori egin zuena, eta nork eta ark euskaraz itzerdirik ere ez dakien gizon ark, ire euskaltasuna jartzen zianan zalantzan. Iñaki, pero si tu eres navarro, como que basko? Bai, baina lehengo jai batean, holaseko saio baten aurkezleak esaten ziren, que vieja es Euskadi. Eta ez ezi, nire bueran pentsatu nian, unos 100 años. Oraindik ere topikoietan edo erortzen gaituk, eta ez ura bakarrik, dena esan behar dik. Eta, bueno, uste dira, azken aldia meintzatala ere, urduan, bada hemen beste Euskal Herri bat, Euskal Herri bezala ezagunat, onartua orain dela 500 urte, eta aurretik ere bazire beste gauz batzuk, eta bueno, gutxienez, gauz horiek hor pixko bat azaleratzeko balio izan du bat du, ongi etorria elkarrizketa. 500 urte eukaipatu duk, iaz izan zuen hain justu ere, 500 urte hurrena, 5. mende hurrena, Nafarroaren batzuek bategite deitu nahi izan dioten hori, orain konkista hitza nagusitu duk mende hurrenean, Nafarra agintariek ospatu egin zitean, bategitea, ik berriz salatu egin duk, konkista izan zela ura, eta Nafarrek beren borondatearen kontra utzi ziotela Nafarrizateari. Bai noski, baina... Nafarrizateari edo beren buruaren jabe izateari gintzat? Bai, eta baina, atera zakontuk, konkista garaiaren ondotik ere, hor karlista da garaiak arte, Naparro zela. Gaztelar erregeakin nolabai partekatuz, baina Naparro zela, esan nahi diat, oraindik ere nafartasun eta gaurko Espainia deitzen den hontan, Espaini izateko izen hori sartu zaiona atzenekoa Naparra izan dek, 1851 urtean. Leloak ere aldatu egin dituk. Garai batean, orain dela 25 urte, Nafarroa Euskadi da, entzuten genian, eta orain berriz Euskal Herria Nafarroa da, entzuten ari gaituk. Bai, bueno, eta neurri batean ala duk, Euskal Herriak, euskeraz egiten zuen herriark, bere antolaketa propio bat izan zian. Gero, erresumak eta erresuma guztiak antzekoak izango dituan, eta behar bada Napar erregeak herri alde batetik eta erregeak eta jauntxoa bestetik. Lehen, orain eta gero ere bai, Eta jauntxoa baki zeinen alde egiten duen, ez? Iñaki, Nafarroan kirol mailan eta nabarmendu izan direnek
beti ihes egin izan ziotek bere burua eta bere nortasuna eta bere ideologia eta identifikatu eta nabarmendu beharrari. Askotan eufemismo zentzu hondirik gabeak eta erabiliz. Ik ez alduk sekula arazorik izan? Hain garbi hitz egiteagatik? Bueno, baina dudik gabe izango genetian. Ulertua sentitu ala izamendik kanpo. Baina hori de beste gauz bat, arazoak edo ulertezinak edo ez ulertu nahiak eta gauz asko zeudek, ez? Atzenen konforme ire buruak ingelditu behar duk. Ni zer naiz. Zer naiz, gaineko guztia dituk letra txikia. Eta erantzuna, baleko erantzuna ere buruari eman behar diok. Eta gero, bueno, nahi baldin baduk, ere buruarentzako baleko erantzun hori azaleratu, hori norbere eskuzok. Bueno, hori egin izan dukik, azaleratu izan duk, gure mugetatik kanpo ere bai. Eure burua errespetatua ikusi alduk? Edo ulertua gutxienik, edo... Bueno, behar bada, jontxo, arrazoia izango dik. Xirik, ditu beharko diegu, olako batzu behintzat bai. Edo, bueno, nola esango dia, ibileran denetik aurkitzen duk. Denetik aurkitzen duk, ez? Eta, baina, bueno, ni nire buruak egin pozineok, nik uste hori politia dela. Horre baliodik? Bai, dudik, gabe. Bueno, nora eraman behar nago gorain, Iñaki? Bueno, hementxe, kale estu hauetatik barrena paseoitxo atekia politia duk, eta politia bakarrik ez, hemen bazekiten zer egiten zuten, Hemen udako beroekin eta kale estuak eta itzala aurkitze horren premia, eta, tutera hoxe dek, ez? Hementxe, Tuterako Foruen plazan elkartzekotan gara, Beterri Peña edo elkarteko kide batekin. Elkarteak sarri gonbidatu izan du Perurena herri kirol erakustaldietara. Hau ezagun aldugu, Iñaki? Bai, noski. Txaldeon. Bai, zuire, zer modu? Bai, ederki. Txaldeon, Xabier, ongetorri. Baita, zuire? Tuterara. Zumuz? Ongi, zu argi. Argine, korta. Argine korta. Korta, hori da. Hoxe da, tuteran gaude? Tuteran gaude. Foruen plaza dau. Foruen plaza. Tutera darrok plaza berria esaten diogu. Plaza zarra dago alde zarrean, udaletxea dagoen parean, toni plaza berria deitzen diogu. Eta ikusten dituzu emendaren irudiak, zezenketa irudie, garai baten 19. Menden eta 20 hasieran hau zezen plaza izan zen. Eta hau, edifizio hau besteak, balkoiak, zezenak ikusteko, jauntxoentzako eta balkoiak. Ni hona etorri nahi zana izan guztietan, denak txuriz kantzita eta pañuelo gorriakin, da bero galantakin, da musika bandak eta hau, denak pilpilean, otzen da plaza hau, bai. Hementxe baginati zer ditanto botaitu, hementxe bertan. Bai, jendeak espero izaten du, zure egonaldia hori da. Bai, politia. Gainera gordezen dut argazki bat aurreneko saioetakoa batek eman zidan da, Jontxo. Ikusi dek hemen. Lehen mutiko bat etorri zaio, orain 25 bat urte edo izango zituen. Eta erakutsi dio, lehendik ere badu nik zurekin argazki bat eta ume txikia besoetan zeukan, bai? Hori politia bade, peño gero beste alderdiare badi horrek, Jontxo. Umek handitzen badie gure zartu ikengea, ez? Urteak zehazkar pasatzen dian, bai. Baina, bueno, bai. Gazterik ere ez diago, hil nahita, komeriak ditu, horrek bi iskinak ikutuzkeo, tartean hortxe komerik. Bai. Nahi bezue, paseo bat emango dugu. Bai, horixe. Gustura. Venga, Tutera, baskoi, kristau, musulman eta juduen topaleku izan zen, zenbait mende atzerago. Inguruotako kalekantoi eta gotorlekuak, hainbat erreinuren gutizia izanak dira. Bueno, eta katedral hau, 12. mendekoa. Bai, baina meskita baten gainean, eraikia. Aztarnak horti datoz. Eta meskitak izango zituen beste pare bat mende? Uste, 8. mendean. Igara zakontuk, 8. menden
Gibraltar pasa, eta ze urte gutxira, denean zabaldu zian. Bai. So urte gutxian, Bai. 711an Gibraltar pasa, eta 724eako Iruñan zeuden. Bai. Eta zenolako lanak egin zituzten? Ze lanak, Eta orain pateretan etorri behar. Panpateratzen. Da, hola. Bai. Bago bultzaka. Gizaki ekolako haituk, Bai. Guk gurea seguratzen deunen, benez da tokik eta Bai. beste tokik. Gurea ez da. Hau da lehen esan dizuedan Plaza Zarra. Udaletxen paren dauna, ze Plaza Zarra. Ederra da, ere, Bai. Jo. Baina Eta festatan... katedrala edozein aldetatik ere Xavier, ederra da. zoragarria. Javier, izakora. Kuskerri, Ja. Dotorea. Oso Gu dotorea. borobila bizkarra jarrotzen eitza junio, horrea, altura, harrea iuta bat zeudek, Lehen ere behituan, hemen karga sotzaileak, Tuterako elkarterik zaharrenetakoa da Beterri, eta menturaz garrantzitsuena. 200 bat bazkide dira, eta euskaltzaletasuna zabaltzen dute herriberan. Horregatik dira aspaldiko lagunak, Perurena eta Beterri. Laster ikusiko dute elkar ostera, seguru. Xavier, nik lehen esan dietonea, harri jarrotzea etortzen gehala baino, horta bakarrik ez, gero tartean baizki belaunek eskuzabalak eta traoskak eta pintxo bat beste jartzen dizkidutenak eta Bai, hemen bertan batzegu bat, bai? horrelako Baita. ezagunak komen izaten. Bai, noski dudik gabe. Oye, de todas formas, esa piedra, dale la vuelta porque la gente va a pensar que son ahuecadas. El agujero ese para el otro lado. Dale un poco más. Así. Así sí. Gaua gusta esan diri, ondo dakite bai. Gaueko garbitzaileak. Paro. Atzo gauean bertan ikus egin duzte. Kantatzen zubi berria. Paro. Zubi berria.